Kaixo lagunak, eneko nauzue, eneko da nire izena eta kafetaguneko langilea naiz. Gaurkoan, martxoak 15, hemen gauz arratsaldeko 7:00 puntual, zuzenean eta esklusiban zuekin. YouTubeko kafetaguneko kanaletik zuzenean zuen etxeetara. Gogoratu, pandemia eta hasi zenetik kafetaguneak zuzeneko hitzaldi asko antolatu dituela, gai askori buruzkoak. Gaurkoan, WhatsAppen inguruko trikimailoi hitz egingo dugu. Gutxi gora bera, arratsaldeko 7:00-tatik 7:30. Gogoratu, astenetan bebai, ostegunean badekogula WhatsAppeko hitzaldi berbera, baina gazteleraz. Beraz, gaurko solasaldiagaz hasiko gara, ordu erditxo zuokaz egongo naiz, WhatsAppen inguruko gauzei hitz egiten. Beraz, egin diezaiogun bada aurrera. Kafetagunea zuokaz, zuzeneko hitzaldiak, jarraitu etxetik trebatzen gure YouTubeko kafetagunetik kanaleko hitzaldiekaz. Hor pantailan ikusten dezuen moduan. Beraz, goazen aurrera gaurko gaiarekin. WhatsAppa. Ziurrenik, askok eta askok WhatsAppa erabiliko duzue zuen eguneroko bizitzetan. Bai lanean, lagunekaz, familiagaz, izan ere WhatsAppak aukera asko ematen ditu. Berdin dio, 10, 15, 16 edo 80 urte badituzu. WhatsAppa nahiko erabiltzerreza izaten da eta gauza asko egin ditzakegu. Betiko gauzetaz aparte gaur olako trikimailu batzuk emango dizkizuet. Beraz, zuenkin WhatsApp berehalako mesularitzaren aplikazioa. Eta gauza da, betiko gauzetaz hitz egingo dugula, baina hoietaz aparte trikimailu batzuk ere erakutsiko dizkizuegu. Zuen WhatsApparen inguruko pribazitatea, mezuak eta hau da, gauza horiekin gauza bereziagoak egiteko. Edo imaginatu adibidez, zuek argazkia bidaltzen duzuela, pertsonak argazkia ikusi eta bapatean desagertu egiten dela. Olako bitxikirietaz hasiko gara gaurkoan. Dena den, hasi baino lehen, pizkat, WhatsApparen nondik norakoei buruz hitz egingo dugu. Gogoratzen duzue adibidez zeuek non zeundeten 2009ko otsailean, gutxi gora bera 2009an hasi zuen WhatsAppak bere ibilbideak. Jan Kaun eta Brian Actonen eskutik. Hasierako izena edo izena WhatsApp Messenger zen. Berehalako mesularitza, bai smartphone baten, tablet baten edo ordenagailu baten erabilteko. Nor dago WhatsApparen atzean? Hor pantailan ikusten duzuen moduan Meta Company. Meta Company, ziuranik igual ezaguna egingo zaizue, Facebook eta Instagramen jabea dalako. Beraz, Facebook, Instagram, WhatsApp, azkenean sare sozial guzti horiek badauz non Meta Companyren atzean. Hau da, azkenean leku berdinetatik irteten direz guztiek. 2 milioi baino gehiago erabiltzaile dekoz, eta ez dakit, ni adibidez SMS-ko hamarkadako anaz, eta nik milaka SMS bidali ditut. Baina gauza da, WhatsAppa irten zanean, SMS zerbitzuaren alternatiba bilakatu zara. Urte horretan gutxi gara bera, SMS zerbitzua erabili beharrean WhatsAppa erabiltzen hasi ginen askok eta askok. Hasiera zaila izan zen, hau da, betiko moduan hasiera zailak izaten direz. Gauza da, Koemanek WhatsApparen sortzaileak softwarearekin arazo bat zeukala. Baina labur bilduz gutxi gora bera, Apple, danok ezagutzen duzue Apple eta bere telefonoa iPhonea, gauza da Applek bere iPhonea eguneratu zuela. Orduan, zein izan zen roioa da, zein zen gauza,
Barduan Applek WhatsAppari baimena eman ziola jakinarazpenak edo notifikaziones dalakoak jasotzeko. Gauza da, hasiera baten, igual jendeak WhatsApp erabiltzen zauela, baina ezala notifikazio edo jakinarazpenik heltzen. Orduan iPhoneak bere softwarea eguneratu zauenean, orduan bai, nik beste pertsona bati mezua bota, eta pertsona horri berehala bere telefonoan jakinarazpena edo notifikazioa agertzen zitzaion. Orduan bai, hortik aurrera, Kaufmanek nahi gabe berehalako mezularitza sistema sortu zuen. Hortxe egon zan koska edo jakinarazpen edo notifikazioen zea horretan. Gaur egun berehala WhatsAppa bidali eta berehala ikusiko duzu hor notifikazioa. Urte horretan hori izan zen arazoa. Notifikazio eta jakinarazpena jasotzeko orduan. Vale? Eta nondik dator WhatsAppa edo zein da bere esanahia? Azkenean hitz joko bat da. Zer da? ¿Qué pasa? WhatsApp eta app ingelesezko application, aplikazioa. Osea, hortik dator, zer da edo zer gertatzen da, hortik dator WhatsApp. Eta WhatsApparen atzean bebai filosofia bat egon zen hasieratik. Hau da, tresna bakoitzak badeko bere filosofia. Askotan, errespetatu egiten da eta bestetan ez, baina azkenean, zein izan zen sortzaileen filosofia, ez joko, ez publizitaterik. Hau da, komunikazio tresna bat izatea. Hori izan zen euren filosofia. Hau da, jokoak zertarako, publizitatea zertarako. Ez azken finean pertsonen arteko komunikazioa. Izan zen filosofia. Hori da. Dena den gaur egun ikusten badozue, publizitate asko eta asko SMS zerbitzura heltzen zaigu. Edo ez dakit, imaginatu kotxea tailerera eroan behar dozuela. Askotan, mezu hori SMS zerbitzura heltzen zaigu. Ez WhatsAppera. Etorkizunean nor daki, baina momentuz, olako publizitate eta edo zitak edo itxorduak SMS zerbitzura helduko zaizkizue. Bertan, hortxe euren filosofia. Vale. WhatsAppagaz gauza asko egiten dituzue. Aurpegitxoak bidaltzen dituzue, mezuak idazten dituzue, irudiak bidaltzen dituzue, bideokonferentzia, bideodeiak, kontaktuak, geolokalizazioa, eta gauza asko egiten dituzue normalean. Baina ametik aurrera, olako trikimailu batzuk adiraziko dizkizuegu. Baliteke asko eta asko jakitea. Baina, aurrera joango gara eta, ea zer deritxo zuen. Hori da, hemen dekozue olako laburpen txiki bat, aplikazioa nola blokeatu, ez telefonoa, aplikazioa, audioa entzun bidali aurretik, hau da, nik audiozko mezu bat bidaltzen dudanean, baliteke lehenago entzun nahi izatea, eta behin entzun eta gero bidaltzea. Audioei edo bideoei soinua kentzea, blog de notas edo ohar blog gisa WhatsAppa erabiltzea, hori nik askotan erabiltzen dut, dena den geroago azalduko dizuet. Aldi baterako mezuak, hau da, zuk argazkia jaso, argazkia ikusi eta batean argazkia badoa. Bere burua suntsitzen duten argazki eta bideoak, hau da, argazkiak edo audioak bidali aldituzue, baina egun baten edo 7 egunetan edo dana dalakoan desagertzea, ahots mezuen abiadura aldatzea, eta gero askotan danok nahi izaten duguna taldeak direla eta, hau da, taldeentzako gonbidapenak mugatzea. Gogoratu askotan, talde askotan sartzen gaituztela, guk nahi ala nahi gabe, baina askotan hori ekiditeko olako aukera batzuk dauz. Hala ere,
puntu guzti hauek eta askoz gehiago aurrerantzean ikusiko ditugu. Hasteko, aplikazioa nola blokeatu. Aplikazioa dinodanean ez da telefonoa. Hau da, ez da telefonoko pantalla, baizik eta WhatsAppa. Ze imaginatu, jende askok telefonoa ez dauka blokeatuta. Hau da, nik telefonoa hartu, emon eta listo, telefonoa erabil dezaket. Beste askok badaukate olako aurpegia, patroia, edo olako pin, edo zenbakia. Ez gauza da zuk WhatsAppa blokeatu dezakezula. Hau da, norbaitek zeure telefono hartzen badau, WhatsApparen barruan ez sartzeko, bale? Gauza da, imaginatu, adibide bat ipintean den, Android sistema eragilea badeko zue, hau da, Android telefono bat, gauza da, menura joan behar zaretela. Hau da, menua esaten dodanean, normalean zein izaten da, goian, eskumaldean, deko zuen 3 puntutxo horiek. 3 puntu horien barruan, badeko zuez olako doikuntzak edo konfigurazion dalakoa. Doikuntzetara joan eta gero, kuentaz edo kontuak. Eta gauza da, non dagoela aukera pribazitatean. Hau da, pribazidaz atalean. Bertan, zuzenean, aukeratuko duzue, hatz markarekin blokeatu. Kasu honetan, nik hartutako adibidea esen izan da, askok eta askok telefonoa nola blokeatzen dituzue, hatz markagaz, aukera badau, ez telefonoa, baizik eta WhatsAppa, hatz markagaz blokeatzeko. Honena frogatzea da. Beti, konfigurazion pribazidad, bertan aukera dekozue. Hatz markagaz, patroiagaz edo pinagaz. Aukera desberdinak dekozuez. Azkenean zein da gauza, nik ez doala nahi telefonoa zuzenean, telefonoa orokorrean blokeatu nahi, baina blokeatzen dodana zein da WhatsAppa, aplikazio hori zuzenean. Dena den, onena saiatzea, bestela deitu, itxordu hartu eta etor zaitezte KZ gunera, arazo barik. Beste adide bat ipintzearen, imaginatu iPhone bat dekodala, ez? Ez dekotan, nik adibidez, iOS erabiltzen dut, iPhonea dekot eta olako egin edot. Hor, olako pantailan badeko zuez adibideak, baina normalean, iPhonearen azpiko atalean badeko zue konfigurazion dalakoa, esarpenak. Bertan, badeko zue kuentaz, hau da, nire kontua, bertan, pribazidaz. Eta pribazidaren orduan, lehen esan dugun moduan, badeko zu pantalla blokeo. Adibidez, iPhone-egaz bada aukera pantalla Face ID-gaz blokeatzeko. Hau da, aurpegiagaz, nik telefonari, nik WhatsAppari emon, aurpegiaz begiratu eta WhatsAppa zabaltzeagaz. Azkenean, aukera desberdinak badauz. Bai Android zein iPhonea erabiltzen baduzue. Bietan berdin. Azkenean, gogoratu, pribazidad atalean topatuko duzuela aukera. Dena den saiatu, jarri eta, probatu eta bestela, kendu betiko moduan eta danok egiten dugun moduan. Bale, aurrera jarraitzeko. Hau da, askok eta askok, bidali, audio mezuak bidaltzen dituzuez. Gogoratu, WhatsAppa zabaldu, olako izkinean dekodan hori mikrofono berdeari emon, eta kaixo, zelan zauz. Hori da, botoia atxamarrak endu eta mesua badoa. Zuzenean, entzun barik. Gauza dau, aukera badagoela, mezu hori bidali baino lehen, mezu hori entzuteko. Imaginatu, ea zean esan dodan, ea zehozer moztu dudan, edo zehozer jando dan. Horretarako zelan egin behar da, gauza da, hor beko pantailan, eskumaldean deko zuen mikroaren aukerari emon behar diozuela. Baina gauza da, hau da, atxamarra eta, hau da, ikonoaren gainean presioa egin beharrean,
emon eta gora emon. Hau da, mikrofonoari gora emon, atxamarra, kendu barik eta grabazioari burutu. Hau da, modu horretan, segunduak ikusiko dituzu ez, eta zeuek hitz egiten baduzue, zeuen abotsa grabatu egingo dau. Hau da, holako gora emon. Bale, hori egin eta gero, mezua bidali beharrean, atras emon, hau da, atzera, bale, hau da, txatera itzuli, hau da, txat orokorrera, bale, hori egin eta gero, txatera berriz bueltatu eta playari emateko aukera dekozue zeue grabatutakoa entzuteko. Gero, ezabatu edo azken finean bidaltzeko. Hau da, gauza zera da zeuek abotsa grabatu behar duzuela, baina gero atxeroa jon eta gero berriz bueltatu. Honena frogatu, nik gegia esan, pasadan astean lehenengoz egin nuen, ze azkenean beti zuzenean bidaltzen dut guztia, baina, azkenean zeuen abotsa entzuten duzu, eta, ondo baderitzozue, bidali eta aurrera. Gero, askotan ere, bideoak eta grabatu eta WhatsApparen bitartez bidaliko dituzue. Hori da, gauza da, bideo bat grabatu behar duzuela, baina pantaiari begiratzen badiozue, goiko partean, normalean, eskerraldean, hor pantaian ikus dezakezuen olako altavoz edo bosgoilua irtengo da. Bosgoilu hori emaiozue, klak, eta orduan ja, marra irtengo da. Horrek zer adirazi nahi du, grabatutako bideoa bidaltzen duzunean, soinurik ez dela agertuko da. Audioa kenduko diezuela. Azkenean ez dakit zentzu askorik duen, baina azkenean begira, bideoa bota, baina audiorik gabeko bideoa. Hori baino ez da. Klik egin ezazue, markatu zaiezu hor bosgorailuan, marra agertuko da eta ondoren bidali. Normalean nora agertzen da, goiko partean, eskerraldean. Linea de tiempo dalakoaren ondoan. Hori da, bideoi audioak kendu. Bale, ohar blog gisa erabili. Askotan, ziurrenik, zeuen lagun edo zenitartekoei entzungo zenien, nik neure buruari WhatsAppa bidaltzen dizkiot. Hau da, nik neri WhatsAppak. Hau da, imaginatu, olako notaren bat edo. Ondo dau, nik batzuetan gogoratzen duan erabiltzen dut. Baina gauza da, azken finean, zeuek WhatsAppa zabaltzen dozuenean, zeuen lagunak agertuko direz, baina oiertantean imaginatu ohar blog dalakoa agertuko dala. Eta bertan zeure buruari mezuak bidali diezaiozkezu gauzak eta gogorarazteko. Bale, era asko dauz olako gauzak egiteko. Nik zein egin dut eta baliteke azken finean errezena izatea. Gauza da, bi pertsoneko talde bat sortzea. Hartu aita ama zenita arteko edo lagunen bat. Eta pertsona horregaz egizu talde bat. Hau da, bi pertsoneko talde bat. Taldea sortu bezain laster, zuk sortu duzu taldea eta zuk zara administratzailea. Gauza da, adibidez, imaginatu zeure lenguzua taldean sartu duzula. Taldea egin bezain lartez, hartu ezazu zeure lenguzua eta taldetik bota. Gauza da, zuk zure lenguzua taldetik bota dozunean, zeuk bakarrik geratuko zarela taldean. Beraz, imaginatu talde horri ohar bloka izena jarri diozula. Orduan zure WhatsAppean badekozu olako talde bat jartzen dauena ohar bloka. Orduan zeuk bertara mezuak bota ditzakezuz, oharrekaz edo dana dalakoaz. Orduan gauza zera da, bi pertsoneko taldea egitea, bigarren pertsona hori momentuan bota,
eta ja, zeu bakarrik zauz, horrak eta jasotzeko. Hori baino, ez da, orduan gauza da, geurezuk WhatsApp bat, imaginatu WhatsApp hori, zeure amari bidali beharrean, WhatsApp hori, ohar blog taldeari bidaltzen diozula, eta bertan geldatuko da zeure oharra. Beraz, hortxe da, saiatu eta esango diguzue, zelan dabilen guztiari. Hori da, aldi baterako mezuak. Hau da, mezu hau, gauza da zeuk askotan mezuak botako dituzula, eta normalean mezu horiek bertan gelditzen dira, baina hau zer da, aldi baterako mezuak edo mensajes temporales deritzona. Hau da, gauza da, aukera hau aktibateko, imaginatu kontaktu bat hartzen duzula. Gauza da, kontaktuaren txataren informazio aukerara sartu behar zarela. Normalean aukera hori goian egoten da pertsonaren edo taldearen izenean. Behin emon eta gero, bertan badeko zue, normalean gazteleraz etorten da, eta orduan gauza ezin izango da, mensajes temporales delako aukerari sakatu behar diozuela. Eta hor bertan badeko zu aktibatu edo desaktibatu aukera. Beraz, gauza da hori pertsona aukeratzea eda informazion. Eta bertan, mensajes temporales, aktibatu edo desaktibatu. Bertan dau aukera. Hau da, gero badeko zu aukera, zeuk bidali duzun mezu edo aldi baterako mezu horiek ezabatzeko 24 ordu, 7 egun edo 80 egun. Hor pantailan adibidez jarritako adibidean badeko zu 24 ordu, 7, 80 egun edo desaktibado. Hau da, hori da, activa los mensajes temporales de este chat. Hau da, hau egitekotan banan egin behar diozue. Hau da, igual nire lengusuari bai egingo diot eta nire amari ez diot egingo. Baina gauza hori da, aldi baterako mezuak, mensajes temporales dalakoa. Kontaktuaren informazioan beti badeko ze hortze aukera sartuta. Hori da, hor badeko zue, mezuak ezabatuko dira, 24, 7, hori da, primeran. Gero, hau badirudi nahiko pelikuleroa dala, baina bai, bere burua suntzitzen duten argazki, bideo edo fitxategiak. Hau da, ikusi bezain laster desagertzen diren multimedia fitxategiak. Gauza da, zuk kontaktu bat hartzen dezula, ez? Argazki edo bideo bat eranzten diozu, baina hor pantailan ikusten dozuen moduan badeko zue hor daulako borobiltxo bat, erdi marra eta gero puntutxoekaz, eta erdian badeko zue bat. Gauza da, ikono horri sakatu behar diozuela argazkia bidali baino lehen. Behin bidalita, eginda. Gauza da, hor pantailan ikusten duzue, behan adibidez ikusten duzue, añade un komentario, gero badeko zue ondoan ikonotxua, eta eskumaldean badeko zue, bidale ikonoa. Horko hori da. Gauza da, lehen hori da, bertan eman bordio zuela, eta gero bidali behar dozuela. Bez? Amengo pantailan ere, argi piniko dozuet, hori, envía fotos y vídeos que solo puedan verse una vez. Hau da, aukera hau erabiltzen badozue, nik nire lengusuari argazki bat bidaliko dio, nire lengusuak argazki hori ikusiko dau, eta ikusi bezain laster desagertu egingo da. Hau da, argazki edo fitxategi dana dalakoa. Nahiko ondo da, baina, honena frogatu lagun bategaz eta ea zer deritzon, ea zer dinoen. Beraz, bere burua suntzitzen duten argazki, bideo eta fitxategiak. Aurrera jarraitzeko. Ahots mezuen abiadura aldatu.
Askotan, ikastaroetan eta gaudenean kafetagunean, jendeak hauze nahi gabe egin dau. Hau da, barkatu, baina jasotako mezu honen abiadura, azkar doa, zer da, gauza da pertsona horrek nahi gabe, ahots mezuaren, audioaren abiadura aldatu egin dauela. Hor badeko zuez, abiadura 3 aukera. Eta pantaiako argazkietan ikusten dozuen moduan, badeko zuez 3 pantaiatxoak, baina goiko partean badeko zue play ikonoa, eta eskerraldean badeko zue bat.5 eta bider ikurra, eta hor badeko zuez abiadura. Hau da, audioa azkarrago edo motelago joateko. Ez dekolako garrantza handi, baina azken finean bitxikeri bat baino ez da. Hori da, ahots mezuen abiadura aldatzea. Bale, talde inguruan orduak eta orduak egongo ginateke hitz egiten. Bale, taldeentzako gonbidapenan mugapena. Hau da, saiestu edonok talde baten sartzea. Ziurrenik gehienei eta askotan, ha sido usted agregado a un grupo, talde batean sartu zaitugu zuk ezer egin gabe, zuk nahi gabe, edo bapatean, gauean edo guerdian. Zenbatetan gertatu da alakorik. Gauza da hori era batean alabestean saiestu edo behintzat pizkat kontrola daitekela. Horretarako beti ere menura jo behar duzue. Eta menuaren barruan kuenta edo kontua deritzona. Bertan, pribazitatea edo pribazidad atalaren barruan taldeak aukera bilatu behar duzue. Eta hor, badeko zue aukera hori da, nork gehi nahitzake taldetan eta nork ez. Pantaiako adibidez, badeko zue hori da, todos, hau da, edo zeinek, mis kontaktos, hau da, neure kontaktuak, edo mis kontaktos, beraz, sartu zaitezte, begiratu ezazue, azken finean, hau pizkat kontrolatzeko aukera da. Izan ere, hor pantaian adibidez, nik badeko todos. Beraz, edo zeinek, sar naiteke talde baten, edo zeinek. Beraz, gogoratu, menuaren barruan, kuenta, pribazidad, grupos edo taldeak. Bertan, badeko zue aukera. Hau da, konfiguratzeko eta behar izan ez gero hori ere aldatzeko. Horretaz gain, beste txikimailu edo beste bitxikari batzuen inguruan ere arituko gara itxaldiaren azken txampa honetan. WhatsApp web. Imaginatu, jende askok eta askok WhatsAppagaz lan egiten dau. Honen askotan zein izaten da, mobilagaz hor egon beharrean, mobilagaz WhatsApp web erabiliz. Hau da, WhatsAppa ordenagailuan erabilteko. Horretarako zer egin behar duzue, bilatzaile baten adibidez Googleen WhatsApp web dagoen moduan idatzi dezakezue. Eta WhatsApp web pantailatzuen, lehenenko emaitzan sortu. Eta bertan, badeko zuez, ordenagailuan WhatsAppa erabiltzeko jarraitu beharreko urratsak. Normalean, ordenagailuaren pantailan, bertan ikusten dozuen moduan, QR kode bat aterako da. Gauza da orduan, mobilean urratsa jarraitu eta gero, QR kode hori eskaneatu egin behar duzuela eta zuzenean QR kode hori eskaneatu eta gero zeuen ordenagailuen pantailetan mobileko WhatsAppa aterako dela elkarrizketa guztiakaz eta dalakoaz. Gauza azken finean hori da, azkenean WhatsAppa asko erabiltzen duzue, bai lanean etxean, zeuen egunerokotasuan, eta ordenagailua ondoan badeko zure, erosotasuna emango dizue, eta
sartzeko ere nahiko erraza izaten da. Froga eginez gero, igual navegatzaile bategaz ez badotxue funtzionatzen, probatu beste bategaz. Firefox, Google Chrome eta gehiago dauz. Beraz, WhatsApp web. Gero, Microsoft eta ordenagailu bebai erabiltzen badozue, Microsoft Storera sartuz gero, bertan badeko zue WhatsApp desktop delakoa. Hau da, WhatsAppa zeuen ordenagailuko eskritoietan beti hor finko izateko. Azkenean WhatsApp web bilatzaile baten bidez sartu behar zarie. Gauza da, zeuen ordenagailuan finko geldituko litzartekela. Horretarako Microsoft Storeren barruan WhatsApp ipini eta bertan instalatu egin beharko zenuketela. Beraz ere, hori ere beste aukera bat dozue WhatsAppa ordenagailuan erabilteko. Hori da, WhatsApp desktop Microsoft Storeren barruan. Hor pantailan ere, argazkia ikusi dezakezue. Zure informazio pertsonala nork ikus dezakeen erabaki hau da. Nork bai ala nork ez. Informazio pertsonala esaten dodanean, saioa hasi zenuen azkenaldia, zeuen profileko argazkia, zeuen profilako informazioa bebai, eta WhatsAppen ezarri duzun egoera. Edo lanean, edo ez nau, ala banau. Horretarako menuaren barruan, privacidad atalean, badeko zue argazkian ikusten dozuen moduan aukera guzti horiek. Hori da, saioa hasi zenuen azken aldia, ora última vez, profileko argazkia, fotoprofil, zeuen informazioa nork ikus dezakeen, eta zeuen estado edo egoera. Askotan, sartu eta trasteatu eta aldaketaren bat egin. Azken finean, zeuen pribazitazina da hau jokoan dagoena. Beraz, hori da, menuaren atal barruan privacidad. Txek urdin bikoitza. Askori, txek urdin bikoitza ezaguna egingo zaizue. Hau da, nik mezu bat bidali, txek bat. Pertsona, bere mobilean, bere gailuan, mezua jaso du, bigarren txeka, eta pertsonak mezua irakurri dau urdin kolorea, hori baino ez da, doble txeka, gauza da hori desaktibatzeko aukera dagoela. Gauza da hori desaktibatuz gero, zeuk mezuak irakur ditzakezuz, baina zeuen lagunak ez dau jakingo mezu hori irakurri duzun ala ez. Hortxe daukozka. Beraz, nik mezua irakurri dut, baina nire lagunak ez dau txek bikoitz urdin hori jasoko. Hor, konfigurazion edo esarpenen barruan badeko zue kontua atalea eta pribazitatearen barruan konfirmaziones de lectura dagokion aukera desaktibatu behar duzue. Nik hor pantailan horako argazkitxo bat jarri dizuet, eta eskumaldean eta badeko zu hor bekoan, hor deko zue aukera hori hor sakatu eta horre normalean nahikoa izaten da. Hori da, konfirmaziones de lectura dagokiona. Hor adibidez, adibide bat jarri dotzuet, eskumaldean ikusten duzue ordua, 11:45 eta doble txek. Eta horko eskumaldean ikusten duzue hor, Maria, hola, ¿qué tal lo llevas? Hor, ordua agertzen da, baina behan orduan ez deko zue inongo txekik ikusten, ez txek bat, ez doble txek, ez dozue ezer ikusten. Hortxe duzue adibidea, esan ezer agertuko. Gauza da, nik mezua irakurri dodala, baina ondokoak, nire lagunak, ez dau jakingo.
Hor, adibide bat ipini dutxue, hori, ajustes, cuenta, privacidad, confirmaciones de lectura. Hor banan horko pantailazoan ikus dezakezue, hori aukera hori sakatu edo sakatzeko eman beharreko aukerak. Dena den, solasaldiaren hasieratik ikus dezakezuenez, aukera asko eta asko privacidad arloan ikusi ditu. Jakinarazpenak isilarazi. Hau da, silenciar notificaciones. Ni adibidez, talde batzuetan sartuta nago. Eta azkenean, imaginatu mesutxo asko bidaltzen dituztela, baina askotan mezu horiek isilarazi egiten ditut. Bestela, gero, gauean edo nahi dodanean ikusiko ditut, baina soinua kendu egiten dut. Horretarako, imaginatu, txat bat hautatu behar dozuela, edo amarena, edo aitarena, edo denok dakogun txat familiar. Gero, goiko partean, eskumaldean, badeko zuez beteko 3 puntutxoak, aukerak. Hor, aukeren barruan badeko zuez, hori da, silenciar notificaciones, hau da, jakinarazpenak isilarazi, denbora hautatu behar dozue, 8 ordu, astebete, urtebete, eta gero, aceptar edo keiemon. Eta orduan, adibidez talde horien jakinarazpenak isilarazi dituzu, eta esteko zu, imaginatu, betiko taldean, egunean, 1000 mezu botatzen dituztela, kaixo zer moduz gabon egunen. Guzti horiek isilaraziko zenituzkete. Gero, ikus ditzakezu ez. Baina gauza da hori, isilarazi egin dituzuela jakinarazpenak. Gogoratu, txata hautatu, pertsona do taldearen txata, eta goiko partean aukeretan, badeko zuer, silenciar notificaciones dalakoan atala. Labur bilduz, orain arte, trikimailuak eta bitxikeriak ikusi ditugu. Aplikazioa blokeatu, WhatsAppa ordenagailuan erabili, ahots mezuei abiadura aldatu, mezua bidali baino lehen entzun, bideoi soinua kendu, blog de notas moduan WhatsAppa erabili, mezua bidali eta bapatean desagertu, edo astebeteko mezuak bidaltzea. Hau da, WhatsAppak betiko aukeretaz gain aukera gehiago dekoz. Eta egunean eguneratu egiten da. Gaur gauean adibidez, Googleen adibidez, ipinten badozue WhatsAppa trikimailuak ziurrenik mezuen inguruko trikimailu gehiago agertuko direz. Hau da, hilabeteak eta egunak pasa ala, gero eta trikimailu gehiago ari dira agertzen. Hau da, WhatsAppa eguneratu eta eguneratzen ari da. Hau da, esteko limiterik. Titular moduan gaurkoan zer esan dezakegu, WhatsAppa gizarte komunikazioan iraultza bat izan dela. Milioika pertsonak erabiltzen dugu, lanerako edo aiziarako edo zertarako, erabilterreza da, eta adin guztietako pertsonek erabiltzen dute, honek esteko limiterik. Hau da, 80 urte edo 80, berdin dozt. Beraz, gizarte komunikazioan iraultza izan da. Hori da, gaurkoaz, geratzen zen nire titular edo bukaeragaz. Gaurkoz nahiko izan da, eskerik asko hor egotagatik, gogoratu gero eta itxaldi gehiago dauzkagula, eta itxaldi hau ostegunean, arratsaldeko 7:00 gazteleraz emango dugula. Eskerik asko bertan egotagatik eta urren arte. Agur, kazeta gunetik.